azkeneko 6 hilabete honetan aldaketa desientekoak direla, faktore asko dira, eta hasierako aurreikuspenak egon dienak ez udaletxe honenak bakarrik, ez dela beste instituzionak ere pixkat errealitate gordinera gerturatu direla. Orduan gu ere errealitate horren barren gaude, eta desde luego beste goni beto ez gaude. Udalak ez dara duzka dudunazioa. Noski, herri guzti. Horrenik gundi dago. Bale, hori nontxe esplikatu duzu. Dakizure bezala, krisi ekonomikoak batera, sarreren jaitsira aurreikusten da, nabarmen, 2012ko aurrekontuan, gero aipatuko dut, partida bakoitzetik antzema sarrera aurreikusten dianak, baina, gutxi gora bera aurreikusten duguna da 7 kilo terdiko aurrekontu bat. Kontutan eduki aurrekurteetan 8 gorakoak uste ditugu. Bai? Eta bederatzikoak ere uste dut egon direla aurrekontuetan. Beraz, garbi ikusten da, kilo bat euro, milioi bat euroko jaitsira bat badagoela. Hori da realitate gordina, holaxe. Bai? Horrekin ze pasatzen da, noski, krisial ekonomiko badaukagu, baina udal sarrerak berak egiten baldin badut ere, jakin behar dugu hori nundi datorren. Jose Mari, zu galdetu dezuna, foru aldundia. Foru aldundiak aurten, eman behar diguna, foru aldundia berez egiten du rekaudatzen du dirua biztanleko, herri bakoitzetik. Eta ondoren bueltatzen du, bere kriterio batzuen arabera, bueltatzen du herri bakoitzari egin bat diru. Bai? Aurreko urteetan, 3 kilo eta 800 inguru edo 3 eta 4 artean ibili izan da. Bai? Oraintxe, atzo gaurko kontuak dira, adierazi digutenak 9%ko jaitsira bat egongo dela. Posible da gehiago izatea. Gu gure diru sarreretan 18% ere jaitsi dugu. Bada ez bada. Bai, horrek esan nahi du prudentzia ez, gaudela oso erarri egoera. Bai? Foru funtsa. Zorra hori da zor bat, esan dugu zor erreala edo zor naturala. Hori izaten da askotan guk jasotzen dugun diru bat, gero, eukiban dugu kapazitatea bueltatzeko. Eta bueltatzeko aurreikuspenak egin bardian, garaian eta momentuan. Oso gordina izango nez, ez dago agolako zera eskutatzeko. Utxe egin du sistema horrek eta nolabait horren egin behar dena da, etxeko ekonomiarekin bezala ikusi benetan ze errealitateekin topo egiten dugu. Eta benetako errealitatea da, aurreko zorrak badauzkagula eta sarreren araberako gastuak egin behar ditugula. Ez aurrikusi halako sarrera bat edukiko dut eta halako subentzio jasoko dut eta halako zetorreko zaitez. Daukazu edo ez daukazu, eta ez badaukazu ez gastatu. Eta hori dago hartu nahi dugu neurri. Lehenbiziko neurri. Ze neurri daukagun zorrak kendu. Ze zor daukagu? Daukagu, 2009 urteko karentzi urte horre dagokion 950.000 euro eta 2011ko beste 993.000 euro. Esan edu, kilo bat inguru zor degula diputazioari. Batez. Diru asko da. Diru asko da eta gainera diru hori bueltatu behar dugu zerraiek guri berriz emateko ez daukate. Bai, hemen ezin dugu sortu zirkulo bizioso hori. Orduan, horrelako kasuetan, udaletan 3 aukera daude. Bat, sarrerak puztutzen segi, superak eta irudikatu eta ikusi, agian edukiko ditugu sarrera horiek, baina, esperantza horako zebat egin. Bigarren kasua da, bakagun zorren bizikitatu eta txukun utzi eta saneak eta utzi kontuak eta 2013 urtean zerotikan hasi etxeko ekonomiarekin bezala dauzkagun diru sarrerekin abiatuta eta 3. aukera izango litzateke beste prestamu bat eskatu diru hori bueltatzeko. Orduan, 3 aukera horiek mahai gainean dauzkagu momentu honetan, bat bera ez dugu aplikatu momentuz, nahi izan dugulako lehenbizioetara erazi, ogasun batzordean bilatzen ari gara baitaren, eta gure apostua, udal gobernuaren apostua da zorraren baino kentzea.
gerri asko estutu beharko dugu, asko. Hor ikusi zuen jaitsira guzti horiek, ez dira kasualidadea, jaitsirak egin ditugunak, niri irutzen zait gutxi egin ditugula horrendik, aurreikuspen batean daudelako eta oraindik espazio politika daukagulako. Orduan, mezu katastrofikorik ez dugu nahi, proiektuak egiten jarraituko dugulako, proiektu txikiak izango dira, baina uste dut realitatearen jakitun denok izan behar dugula. Bestelakoiko gastua, pertsonal gastua dazkagu, hor, momentu honetan, mai negoziatzailea martxan jarrita daukagu delegatuekin, eta Bilduren eta udal gobernuaren apostua da langileek 55.000 eurotik gora kobratzen duten langileek 2,4 KPIa dagokien aplikatzea. Hala eta guztiz izan behar dugu horrek zaitasun handiak emango dizkigula. Ari dira, era batera edo bestera, gainontzeko guztia jaisen hori putu gabe, hori irutzen zaigulako lehen esan ditugunak zingatik. Ikusi behar dugu langile bakoitza daukan egoera familiara eta egoera horrekin krisia pairatzeko ez dagoa zertan langileak zertan pairatu. Hor ikusiko dugu, zaila egingo zaigu, neurri hau betetzea. Azpi kontratazioen ordainketak horietan, plegoak egoten dira, laurtetik behin aldatzen ditugu, eta kasu askotan urtero revisioa. Revisio horien zain gaude negoziatzen hartzeko guztiek. Arigia guztiek goreza sartzen. Oinarrizko gastuak, gura gerekin emante gore esan dut. Hor egin barrutugu etxeko lanak ondo. Izan behar geha, eskrupulosoak kontu honekin. Izan behar geha oso zorrotzak. Bestalde, udalaren erakunde autonomei ordenketak egin barrizkiegu, mankomunidadeko gastuak, UASA, horiek ere, gure ekarpen iturri diren bezala, gastu ere badira. Eta horrek ikusi behar da, horrekatu behar da horre, aurrekontuak mahai gainean ditugu eta horre ari gara negoziatzen, prioridadeak jartzen, mankomunitate ikuspegitikan ere zerren importantea. Neurri oso zorrotzak hartuta, 500.000 inguruko desbioa daukagu. Horrek esan nahi du, jaisten jarraitu behar dugula. Zorrorik endone bat dugu. Eta bestela, bihar daukagun diputazioan bilera, alkate guztiok, Gipuzkoako alkate guztiok, eta ikusiko dugu horti zerraturren. Baina, esperantzak ditik ez dakagu. Badaukagulako instituzioi eskatzeko urtura bat. Eta, eskatzea librea da, baina, jakin behar dugu baita ere honen parte deno garela. Irabazien parte egun garen neurrian, honen parte deno garela. Eta gu kompromiso zendu hartzen dugula, honi jarrepen estua egiteko, urretxu ez dugu utziko lurzoruan, ez dugu utziko lurjota, eta 2012 urte gogor xamarra izango da, baina, espero dugu 2012an izatea saneatutako kontu batzukin hastea eta gure proiektuekin aurrera jarraitzea. Ze proiektuak egon badaude eta askok ez dute presupuesto handirik behar izaten. Gehiago gogoa eta elkarlana, herrigintza sendotzea eta albada auzolana. Hori da. Eta orduan, gure mezua hoxe da. Gu lan segituko dugula eta zuen iradokizunak entzuteko presa gaudela. Planteamendua da, helburu nagusia da, guk orain arte landuta dauzkagun eta pixka bat 2015 urterako lau urte hauetan landu nahi ditugun ideia nagusiak zuek hilarazi eta zuek nolabait ikustea baita ere perspektiba bat. Oso importante da, aurrekontuak esplikatzerako garaian, aurrekontuak ez dira izaten numero kontuak bakarrik. Aurrekontuen atzean proiektua daude eta proiektu horiek zenbat eta konsensuatuagoak, zenbat eta adostuagoak eta zenbat eta jendarteratuagoak izan, orduan eta indar gehiago dute. Esan behar dugu, kainan sartu ginenean, topatu genuen udala martxan, udal kudeaketa modernizatzeko programa baten barruan zegoela, hor aurreko legegintzaldian
saiakera handiak egin dira udal honetan ahalik eta probetxurik handiena ateratzen bai bertako baliabide eta baliabide humano eta ekonomikoei. Eta hor, bai organizazioari begiratuta eta antolaketa oso txukunak ipatu dugu. Eta esan behar dugu, hasitako lan bat izan zala eta horrekin jarraitzen dugu. Importante izaten da, udalak bertan jakitea norbanako bakoitzak bere funtzioak zeintzu dian, bere atalak zeintzu dian. Eta asko baloratzen duguna hau izan da kontaktu zuzena edukitzea. Sartuta berehala kontaktu zuzena edukitzen hasi ginen, bai herriko eragile guztiekin, hau da bakoitza laukion arloetan, eragileak, sozialak, kulturalak. Guretzako importantea da, Urretxu bizitzeko atsegin izatea, euskalduna izateko bidean urratsak eman ditugu, integratzaile izatea alde guztietan, solidarioa. Jasangarritasuna, hau da, ingurumenari dagokionez, ingurumenak izan behar du zerbait ez maila lokalean edo fokalizatuan lantzekoa. Jakin badakigu herri honetan daukago kutsadura maila xamarra dela, baina ez da gaitza bakarrik kutsadura bakarrik zizketan. Ingurumena maila integralia. Bai, hor sartzen ditugu, udal barruan egin daitezken hainbat ekimen eta bestelako sekzio guztietan. Eta guretzako importantea baita ere berezko nortasuna edukitzea Urretxu. Bai, hau da, besteengandik bereiztea, baina lotzea baita ere. Hau da, Zumarrarekiko desberdina izatea, baina elkarrekin harremanak eta lanak edukitzea. Bat, jarraitu nahi dugu udalak txukun edukitzen, eraginkorra izaten eta baliabide guztiak aprobetxatzen, eta batez ere gardena izaten. Hau da, ez daukagu ezer ezkutatzeko. Obligazioa daukagu nolabait, udalak herritarrei ematen dien zerbitzua emateko garaian, zuek gure bezero zareten enean, bezeroz aparte, guretzako elkarlanerako funtsa handia daukazute. Orduan, oso importante da bai, barruko gestioari buruzko informazio guztia zuek edukitzea eta diru kontuaren ingurukoa baita ere. Batez ere, gure dagokigun lana pertsonei zerbitzua ematea da, eta hortan zerbitzu publikoetan, bezkagun zerbitzu publiko guztietan, ekonomia sozialean oinarritutako proiektuak aztertu nahi ditugu, era bideragarri batean, probetxua atera izan dugu, nazkagun, bai plan guztiek, bai horre, bakizute udaletxe bakoitzak subkontratazio ere desberdina dauzkala, eta subkontratazioek aztertu barritugu benetan jakiteko bertako langileen lan baldintzak onak izateko eta batez ere horre egiten dian inbertsioak enpresan bertan gelditzeko eta inbertsio hori aprobetxatzeko. Egondanean hemen igoera, ekonomia egoera asko zobeak egon direnean, agian hor egin behar dira bain lan murrizketak eta horrelakoak. Eta baita ere soldata murrizketak edo kongelazioak. Horren justo beharrik handiena langileek eta pertsonen dute. Eta guk hortan apustu egin nahi dugu hori mantentzen. Aldan neurria, horrek ere beretzen dugu. Eta, hirugarren estrategia sartu duguna pertsona guztien eta guztientzako herrian dugu bizikidetza proiektuak. Krisialdi ekonomikoak ekartzen duena izaten da, ongizaterako beharrik handiena dutenak horien egoera handitu egiten dira, egoera marginalean dauden egoerak asko ugaritu zaizkigu, eta hor oso garrantzitsua izaten da ez bakarrik baliabide ekonomikoak ematea, eta berdintasun eta integrazioko politikak ere martxan jartzea, ondo bideratzea, bizi kalitatea sustatzeko politika garatzea, horrek esan nahi du, krisialdia egonda ere, kultur sormenak jarraitu egin behar duela, kirolak osasuneran landu egin behar dugula kirol sustapena, eta bestelako arlo guztietan Urretxu zorionez daukagun edun asoziatibo guzti hori, daukagun motor importante hori eutxi behar dugu, bai? Eta hori herritarrak osatzen dezute, eta hori uste dugu importantea dela. Obrak eta zerbitzuak momentuntan 6 brigada daude, gero dago atezaina gainzurin, administratibak eta jarrizadore bat momentu honetan osatzen dute ez. Orduan, horiek dira, oraindik ere, guk azten
dagokion, ez? Zer aurkitu dugu obrak eta zerbitzuetan? Bueno, aurkitu ditugu martxan zeuden obra batzuk, aipagarrienak Gernikako Arbolako obra eta udaletxean bertan martxan zegoen obra. Gero, egunerokotasunak dakartzan gauza asko, egia da saio honek mugimendu handia daukala, tipat beste arloetarik eta dozen festak direla edo taketak eta direla. Eta gero, pixkat aurre ikusita zeuden beste obra handi bat ez, horrea ipatzen den dela, Santa Barbara Agerrebidea eta gero Inaretan edo Isabel Cruz hori abitxatzea, pixkat horren teatralizazioa edo. Hori da pixkat aurkitu duguna, era orokorrean. Bueno, zer egin dugun guk, pixkat sartu denaretik gaur arte, pixkat gainetik. Bueno, egituna da, hasita zeuden obra horiek amaitu. Lehendabiziko osoa izan zen udaletxeko obra bi fasetan aurre ikusita zegoen, lehenengo fasea martxan zegoen eta fasea amaitu horretik geratu egin zen. Gernikako Arbolako obrarekin jarraitu den du, aurre ikusita zegoena, eta gailua eta gero gure aldapapera ere egokitu egin da. Ez dugu ikusten obra faragon hori, 2012an, 2012ko festivalaren ez dugu aurre ikusten. Iruditzen zaigu positiboa eta interesgarriagoa dela, dauzkagun baliabidea, bai ekonomikoa eta personalak, pixkat bideratzea herri guztira zabaltzea, ez? Bai auzoetan dauden behar txiki horiek eta egunerokotasunean sortzen diren horiek, pixkat gauzatzen guztita, ez? Horta, hori herritar gehienetara heltzea, pixkat filosofio horrekin, ez? Daukagun diru hori, eta horrete den planteatzea eta dendara iristea. Hasi dugun ere ginen jarraipena sendotu, hor ikusten dugu behar handia dagoela, mantenu kostuak, konsumo kostuak handiak dira, eta jarraipen bat behar du. Jarraipen bat behar du, gure diren lokaletan, utzita dauzkagunetan, badaude gaikin batzuk zesioa dutera, beste batzuk subastan jarri ditugunak, udalak ez ditulako hortik probetxurik ateatzen, eta horri jarraipen bat egin ez, eta gauzatu. Auzo eragilena, martxan dagoen hori indartu, irutzen zegoelako bere asko aporta dezaketela. Argiteriaren inguruan, hasi berri dago proiektu bat, enpresa bat ari da zerketa bat egiten gure ditugun argi puntu guztiena, gure zagarrik argi puntuena, baizik eta kuadroena eta pixkat horren helburua da zer daukagun ikusi, argi puntu asko dauzkagu, ia ondo dauden, zer behar dauzkagun, zer konsumo dauzkagun, bai farolena eta argi puntuena, eta bai kuadroena. Hori da pixkat horren helburua, ez pixkat dago gehiago duten azterketa, eta esango dute, hobeitze aldera zeko oso eman ditzazkegu. Zergabideak igotzen segi, hor daukagu aurreikuskak alerrotan geratzen diren zergabideak ikusten dut igotzea, baina argi daukagu gero baliabideekin egiteko zaudela. Egoerak eramaten gaitu brigada erabiltzea baranetako, ez eta pixkat helburua da, brigada erabiltzea laborarietako, ez den errezago kanpora ematen ziren horiek guk gure ganatu eta horrela ateratzea. Eta hor da, pixkat bukaerako udaleko baliabide horiek amortizatzea, eta tekina atera daukaguan. Nik pixkat espetuko izuet soziokultural sailak asko kontutxo batzuk. Lehenengo aipatu soziokultural sailaren barruan azpi sail moduko batzuk aurki ditzakegula, izango zirala kultura, kirola, euskera, gazteria eta turismoa. Eta pixka da, ekainean kultura etxera hartu ginean, horretu genuen egoera esplikatzen hasita, antolaketa polita horretu genuen, guztia ordenatuta, eta oso lantalde dinamiko horretu genuen. Taldeak ekipo zela funtzionatzen zuen, eta alde horretatik oso
bestetik euskal dutuzun integratzailea bultzatzea, kohesioa bat ematuz. Hau da, euskara ezin nahi dugu, ez da, modan dagoen beste euskara ezin nahi dugu. Lehenengo puntuan, kultura isiak eta kirol egiturak aztertuko ditugu, eta horiei lotuta dauden azpiegiturak ere aztertu eta landu behar ditugu. Eta, bigarren puntuan, udalaren jarduera euskaldun nahi dugu, eta euskaren eragiera bultzatu eta euskal identitatea bultzatu dugu. Hori oinarri bezala hartzen dugu. Pixkaten iritsi gara aurrekontuen puntura, eta beste sailetan bezala gurean ere jaitxia tokatu da, gutxi gora bera 1,5-koa. Irizpide bat, nagusi bat jarraitu dugu, eta izan da kirol eta kultur taldeei diru laguntzak mantentzea. Azkenean, ez dakit lortuko dugun egunean mantentzea, baina hortxe ibiliko gara. Eta gero beste linea guztia bana aztertu ditugu, eta jaitxierak emanan izan direnetan, jaitxierak eman ditugu. Pare bat puntutan igoerak izan ditugu, alde batetik euskaltegian, egia esan hau honek min egin dugu. 1,5-ko igoera bat tokatu zaigu euskaltegian, aberen murrizketa baten ondorioz. Abe da, Eusko Jaurlaritzako organismo bat, udal euskaltegiak diruz laguntzen dituena. Eta, jetxierak eman dira, eta jetxiera horren kargu udala egin bat izan da. Egia esan, mingoina egin dugu. Eta beste igoera egin dugu, kirol zerbitzuetan, polikiroldeirako material erosketa bat egin dugu, bizikleta zuertziran, eta erosi dira. Hau, gastua da, baina aldi berean guk inbertsio bezala ikusten dugu. Azkenean jendea zerbitzu bat ordaintzen ari da, eta ikusten zerbitzua kalitatezko bandara da. Eta hau dira, ipatu ditut igoeren memodian, eta hemen pixkat ipatu ditut jetxierak. Ez dira goi bakarri, baina garrantzitsuna aipatzea denean. Alde batetik dauzkagu festak, Santa Anastasia, San Martin eta San Juan jaietan 1,10-ko jetxiera egin dugu. Aurrekontua oso ajustatuta zegoen, baina oso batzuk egin beharko dira, baina nola dela moldatuko dira. Gero, bigarren euskarazko komunikabideak diruz laguntz, hori azkenean da, Goierriko hitza, Otamotz eta Otamotz.com eta Goiberri, horren sortu den estekari berria. Hori laguntzan ere, 1,25-ko jetxiera izan da, esplikatu dugu pixkat. Hau da, prozesu baten bukaera. Hau azkeneko urtetan egin da lanketa baten ondorioa da, eta espero zan bai enpresak eta bai udalek ere, adostuta zegoen jetxiera bat izan da. Eta, udalak antolatzen dituen kultur ekitaldietan ere, jetxiera, 1,10-ko jetxiera bat ere izango da. Hemen, mesartzen dira, kontzertua, lehiaketak, erakusketak, hau da maketa hundi bat ekintzena. Eta, gero bien jarrietere, Lipurtegi, Minera eta Josien Museo, Labeaga, Areto, Kultura Etxe eta Juan Dilizarazun ere, ez da hobekuntzerik egin. Horre erabaki da, ez dala diren esartuko. Aurreko urteetan nahiko hobekuntzekin da dago, batzuk beretan egiteko daude, baina erabaki dugu, nunbaitetik moztuta baldin badugu, manaiago dugu lagatikan moztea, eta herriko kultur talde eta kirol taldei dugu laguntza mantentzea. Kultura eta kirol arloan harremana mantendu. Oso garrantzitsua ez dugu haiekin harremana mantendu eta dituzten kezka eta beharra jaur egiten laguntzea. Behar handia dituzte, kezka dituzte, eta dugu gotarako laguntzeko gaude. Eta gero garrantzitsua ez dugu ere kiroletako arloan zumarrarekin elkarlana mantentzea. Bai euskeran, bai gaztedian eta kulturan elkarlan handia dago zumarrarekin eta oso handia dago emaitza osoan ematen dituela. Eta nik uste kiroletan ere bide hortikan jola dugula. Gero, bigarren euskeran, udal barruko euskera erabilera areagotuta dugu. Iruditzen zaigu lan handia dagoela egiteko, erabilera oso batua da eta nik uste hobeto daitekeela. Eta gero, udaleko hizkuntza politika bat adostu eta martxan jarri behar dugu. Hori ere garrantzitsua da jakitea hizkuntza politika zen izango da. Bestela, askotan zarantza ugari dugu eta hori ere
adostu eta martxan jarri dugu. Beti industria daukagu hau eta industrietaz hitz egiten dugu eta hala eta behar dugu, baina sektore honek ere bere garrantzia dauka, bere garrantzia izan du eta bere garrantzia edukiko du eta iruditzen zaigu indartu behar da eta baloratu behar dela egiten duten lan. Hortarako bai iruditu zaigu eta beraiekin hitz egin ondoren jakin behar dugula, kokapen bat egin behar dugula horretxu mailan zer daukagun, gero zer nahi dugun erabakitzeko bez. Eta zer daukagun hortan sartzen da, horra aipatzen den sektorea arautzea. Herri mailan egiten den arauketa hori, lur mota desberdinen hori, landa garapenera ere erabakitzea ez. Belardiak, soroak, basoak, zer daukagun eta zertarako nahi ditugun ez. Hori egitea. Eta hortarako planteatzen da, arautzen hori ez. Industriaz gain, garapen ekonomikoa bidea ere bada, hori indartu da ez. Iruditzen zaigu garrantzizkoa da, baloratzea basorizarrek ingurua zaintzen egiten duten lana. Batipat gure esiarekin dututa dagoelako, lurraldea joten ganean zenbat eta bidea garbiago egon eta presaiago egon eskartzen dalako eta hori azkenak norbaitek egiten du eta lantik baloratu bat dalako. Eta feriei ere, dagoeten garrantzia behintzen garrantzi hori mantendu nahi dugu beraientzako elkardunen direnako ez. Zer ikusi dugu 2008ko, lehenik eta behin beharrezkotzat jo dugu landa garapen eta ingurumena bereiztea, bakoitzak bere diru partida izango du eta bideratuko da bere pintzetara ez. Lehen aipatu dugun arautze hortarako, zer daukagun hortarako, beharrezkoa ikusten da mugen digitalizazio prozesuan, hau ezkion eman berri da eta basarietarrek beraien beharrezkotzat jotzen dute. Alde batetik ikusteko zer daukaten eta gero galtzen dijolako generazio-generazioko transmisio barriak nun dauten eta terrenoen jabetza hori bazkenen zalantzan jartzen dago ez. Eta hori ikusten duzue, daukan aurrekontua ez. 95.000 euroko aurrekontua dauka honek. Baina gure landa garapeneko idea honetan garrantzia handia eman dugu hori. Ferietaz hitz egin dugu, feriak mantendu nahi ditugu, baina jetxiera ere garrantzia da. Honeko amauseko jetxiera garrantzia da. Eta ikusiko dugu ze lan daukan ez. Nik usten dut honek eramango gaitula berriz elkarlan eta auzolan hori berpiztera eta balan behar izango da, lehen egiten zena berdin jarra izan ez. Zaintza sariek bere garrantzia dute, lehen aipatu dugun gure aixiarako, gustatzen zailurako gure aixiare lasai joatea eta egokia izatea, bere murezketa dauka, eta egin duguna da hortik kopuru bat landa garapena bideratu. Partida itxia izango litzateke eta bukatzen denean behar gehiago balego horren urterako utzeko dira. Baina pixka bat garrantzia eman eba izan, herri bide asko daude udalarenak, hemendik gora, eta gero bide asko daude, nahiz eta partikularrak izan, erabilera publikokoak direnak ez eta horiek mantenduko dira. Nahizeko idea nagusia plazaratu nahi duguna da, gasto soziala mantendu egingo dugula, 2008ko kontuekin alderatuta. Ez zuzen ere, garrantzitsua iruditzen baitzaigu, dugun egoera honi behar bezala aurre egiteko balebide ekonomiko eta pertsona guztiak eskuartean izan. Beraz, epatu bezala immigrazioari ere baloreko setua eman nahi dugu. 2008an martxan jarretzen eta diagnostikoa ditzen immigrazio foroari hori ere berriro martxan jarri nahi dugu. Eta elkarrekintzan immigrazio osatzen duten komunitate ezberdinekin proiektu sozialak abian jarri nahi dugu. Dela kortometraje baten egituraketa, dela merkatu sozialak. Ondoren, puntu nagusitako bat epatu
zuela krisiak eragindako egoerei aurre egitea, eta horrek emantzateke egin zuen ere, larrialdi egoeran dauden laguntzak bideratzea. Hemen, aipatzeko da, eta horre jarri dugun datu horretakoa da, larrialdiko laguntzak, Eusko Jaurlaritzak berezotasunean finantzatzen dituela, eta kasu honetan urtsuri dagozkio 39.000 euro. Hori, aurreko 2011ko partidarekin alderatuz, eguneko 2011ko txetxea izan da. Izan da, Jaurlaritzak, populazioen araberako ratioaren egin duen banaketa. Haustu dugun partida, proposatzen dugun partida, 48.000 eurotako da. Hain zuzen ere, 2011ko aurrekontuetan zegoena baino eneko 75,6. Hain zuzen ere, bien arteko batura horrek indartuta aterako izateke 2012. Bai, guretzako interesuera. Jendarte eragileekin elkarlana, hori bai komenta dugu hori funtsezkoa da ez, gaur egun urretxun dauzken eragileekin elkarlanen jartzutea funtsezkoa da. Gero horre aipatu dugu lorratz da kale hezitzaileekin lan egiten duen enpresak, eta hor koordinatu eta hezkuntza mailan ere pentsatzen dugu bai ikastetxeekin eta bai hauekin ekintza hauek koordinatu eta hori da esan ezertu duna. Danok daukeula, ez daukagula makala. Danok erantzun barreko egoera batetan gaudelako. Eta ezin duguna utzi da udaletxe baten gain lan guztia. Parte hartzea, irikita, ateak irikita ukitzea, aldebikoa izan gara daukela. Holako egoera batetan, herri guztiko biztanleak ez bagara kapazak erantzuteko, asko zailagoa egingo zaiola udaletxeari. Horregatik, parte hartzea aldebikoa, feedback hori bi aldeetan gaba margala. Ez dela batera erreza, eta danok bat ez daukagula lan makala egoera honi buelta emateko, hasteko, zuek 2002 esatezue, ojala.